salto hau emate, uste oso importantea dela diskurso ezberdinak parlamentutik entzutea, egon dira, lagurte hauetan izugarrizko lana egin dute orain arte egondakoek, eta bueno, ba, relebo hori egiteko gogoarekin, niretzako, bueno, ba, salto handi bada horra gertza, baina uste dut, ba, zentralidadea izan behar dutela, bai, diskurso feministek, ezkerretik egiten dugun edozein ekarpenek horregun behar duela, hori entzun behar dutela ere bai, eta saiatu behar garela albezein beste intziditzen horretan, eta, bueno, ba, gogotsu oso, hor, ba, albezein beste emateko, eta, bueno, kaina sartzeko ere bai.